Hasiko gara, puntual. Eta, egunon, etorri zareten guztioi. Eta, gaur aurkezten dugun liburua, Antoine Compagnonen Uda batez montainerekin da. Alberdani argitaletxeak kaleratzen duen liburu berri honek, Michel de Montagneren pentsamendua eta bizitza hurbiltzen dizkio euskal irakurleari. Antoine Compagnon, idazle eta akademiko prestigiotsuak, ez du Montaigne filosofo edo idazle gisa aurkezten soilik, bere garaiko gizon konprometitu gisa ere erakusten du, Frantziako erlijio gerren testu inguruan bitartekari lanetan aritu zen pertsonaia gisa, eta beti moral pertsonala estatu arrazoien gainetik jarri zuena. Nor gara, zer dakigu, benetan, nola bizi behar dugu, nola aurre egin ziurgabetasunari, horiek dira Montainek bere buruari egin zizkion galderak, eta neurri batean gaur egun ere geure buruari egiten dizkiogunak. Michel de Montaigne, 1523an jaio zen, humanista, magistratua, diplomatikoa eta idazlea izan zen. Bere lanik ezagunena, Entseiluak da, baina obra horren berritasuna ez dago soilik ideietan. Montainek bere burua bihurtu zuen ikerketa gai, ez zuen teoria abstraktu bat eraiki nahi, gizakia ulertu nahi zuen, bere buruaren gandik abiatuta. Egilea, Antoine Compagnon, Bruselan jaioa da, 1950ean, gaur egungo literatura kritikari eta saiakera egile ospetsuenetarikoa da Frantzian. Frantziako Akademiako kidea da, Collège de Francen irakasle emeritua eta Kolumbiako Unibertsitateko irakaslea da. Uda batez, bildumako lan ugariren egilea da, eta horien artean dago Uda batez Montainerekin. Gaur aurkezten dugun lana ez da adituentzako, bakarrik idatzitakoa, ez da azterketa akademiko bat, liburu irrati saio batzuetatik abiatua da, eta horrek azaltzen du obraren tonu berezia, jakintxua da, baina ez da pedantea, sakona da, irakurterraza da. Alberdaniako editore, da liburu honen editore izan den Aritz Galarragaren pasarte batzuk irakurriko ditut, prentsa oharrerako prestatu dituenak. Argitaletxearen ikuspegitik, bereziki interesgarria da, liburuak Montagneren idazkeraren eta pentsamenduaren arteko lotura nola erakusten duen. Hark idatzitako Entseiluak ez dira sistema filosofiko itxi bat, baizik eta pentsamendu ariketak, zalantzaren eta esperientziaren bidez eraikitako gogoetak. Horregatik, Montainek ez du inoiz azken egia aldarrikatzen. Kontrara, bere buruaren aurka egiteko, iritziz aldatzeko, edo epaia eteteko eskubidea aldarrikatzen du. Jarrera intelektual horrek egiten du hain moderno izatea. Estilistikoki lanak tonu dibulgatzaile eta literarianen arteko oreka lortzen du, erudizio handia erakusten duen arren, ez da akademizismoan erortzen, aitzitik, pasadizoak, aipuak eta interpretazioak uztartuz, irakurketa atsegina eta bizia eskaintzen du. Horrela, Montagneren obra ezagutzen ez duen irakurlearentzat sarrera bikaina da, eta haren pentsamendua ezagutzen dutenentzat berriz, ikuspegi berriak eskaintzen ditu. Tira, esan bezala, prentsa oharrean duzu aritzen ekarpena, sakonagoa eta luzeagoa. Eta, liburu honek euskaraz bizi berri bat hartu du, gaur aurkezten dugun edizioari esker, eta hori zor diogu Joxean Elosegi, itzultzaileari, irundarra, filologoa da formazioz, eta gaur egun itzulpen gintzan dihardu, edo itzultzailea da lanbidez. Liburu ugari euskaratu ditu, zerbait. Nagusiki frantses eta katalanetikan, hizkuntzetatik euskaratu du Joxanek, besteak beste Mari Darrizek,
Irene Nemirovsky, Lydia Flem, Marcel Proust, Nuria Benditxo, Irene Sola, eta azken honekin Irene Solaren nik kantatu eta dantza egiten du mendiak lanarekin, Euskadi Literatur Saria jaso zuen 2021an, aldizkari ugaritan kolaboratu du eta hainbat aldizkariren sortzaile ere bada, besteak beste Plazara, Irunero, Luma, aldizkaria. Bertso ondarearen munduan, Jose Mari Lopetegi, bertsolari irundarraren bertsoak eman zituen, 2004an ezagutzera. Eta 2020an, Jose Antonio Loidi Beka eskuratu zuen, Aitor Errazkinekin batera. Bertsoak eta bertsolariak Irunen 19. mendean, izeneko ikerketa lana ontzeko, eta argia ikusi zuen lanark, Alberdani argitaletxean, 2021an, 22an. Marcos Tapiainekin batera, Enbolike, izeneko argitaletxea sortu zuen, saiakera bilduma bat argitara emango zuena. Eta Josean, nik amaitu dut. Nire ekarpena... Bueno, bai, egun hon. Besterik gabe, niri oso zaila egiten zait, niri azten zerbait edo hemen aurkezten hastea, eta ez dakit nik zerbait ere lortuko dudan. Nola nahi ere, ez dut liburuaren aurkezpen zehatza egingo, nik uste dut hortarako bide noski egokiena dela irakurtzea. Aipatuko ditut gauza batzuk, baina esango dut, hasiera-hasieratik esango dut, ez dagoela horren garbi zein den liburuaren egilea. Zen badakigu Antoine Konpainonek idatzi zuela, baina dudarik ez dago liburuaren egiazko protagonista Montaigne bera dela, eta Montaigne dugu, noski, 16. mendeko personajea. Hori alde batetik nik uste dut hori oso garbi dela. Eta gero, euskal bertsioari dagokionez, garbi dago Josean Elorrizegik itzuli diola Konpainoni, baina garbi utzi beharra dago aldi berean, guk edizio honetan behinepen baliatu ditugula, guk euskaraz zorionez, aspalditxo danik, aspalditxo esan nahi dut, oso okerezpanago badira ja 34 urte, aspalditxo danik daukagun Montaignen itzulpena. Eta zen Eduardo Gilberak itzuli zituen Montaignen entseioak. Lana, nik uste dut oso handia dela, duela 34 urteko itzulpena da, eta baten batek izango du auta beste, baina nik uste dut oso itzulpen lan handia dela, eta hain zuzen ere, Pasarte Konpainonek ekarri dugunean, zuzenean, eta hitzez ekarri dugunean, Montaigne guk baliatu dugu beti ere, noski, Eduardo Gilberaren euskarazko bertsioa. Alde batetik ez dago beste bertsiorik, noski, eta gero bestaldetik uste izan dugu, bide egokia zela hori. Orduan, liburuan baditugu 3 testu, bata da Konpainonena, bestia da testu nagusia, beste guztien iturburu izango dena eta hori da zuzen Montaigne, eta gero baditugu beste 3. testuan, 2 personaje nahi baldin baduzue, 2 itzultzaile badirilako, baina gero alde batetik dago Montaignen itzultzailea, hau da, esango dupa, Eduardo Gilbera, eta gero Konpainonen itzultzailea, alegia ni izan naizela. Liburu, oierrek esan du, liburu afablea da, gaia ez da zenbaitetan ez da horren erraxa behar bada, baina oso liburu afablea da, frantses giroan noski eta frantsesez idatzian noski Konpainonek eta zera, baina oso liburua, oso liburu ez dakit, atsegina da, irakurterraza, eta gaiak noski, gaiak beti ere eman eta jarri dizkigu, beti ere Montaignek. Liburuan hor zehazten den bezala, liburu testu honen jatorria beste zerbait da.
Zen, jatorrian dagoena da, France Inter, uste dut, irratiak egin zion eskaera konpainioni. Eta zergatik ez dugu egiten, eta hori da, uda batez hori, zergatik ez dugu egiten, udarako zergatik ez dugu egiten zera saio txiki bat, udako egunetan, 40 egunetan, udako 40 egunetan, uztaila guztuan, zergatik ez dugu egiten hola saio txiki bat, hainbat minutu egunean, eta gai hartuta Zerrai eta Montaigne eta bar, bueno, eta ordan proposamen hori egin zioten, zer prestatzeko, ez noski testu bat irakurtzeko, baizik eta testu bat edo gidoi bat entzun ahal izateko irratian, zabaltzeko. Irrati uinen bitartez zabaltzeko. Eta halaxe egin zuten. Eta hortatikan sortu zen gero uda batez hori. Uda batez, frantsesez enet abek, eta gero hau izan zen lehenengoa, hau izan zen Montaigne izan zen lehenengoa, eta gero etorriko ziren beste batzuk. Beste horiek noski, konpainonek eta lehenagotikan eta aspaldidanik landutako literaturak ziren, Proust eta bar, ez? Eta, bueno, eta hor sortu ziren beste uda batez batzuk. Noski nik uda batez titulu hau aukeratu nuenean, gogoan eukin nuen zera gure, nola zen Francisco Tarura, Gandiaga, ez? Gandiaga zen edo, bai, ez? Uda batez Madrilen, eta zen, bueno, uda batez norekin, ez non, baizik eta norekin, eta honen zer egin duen. Bueno, hau esan da orduan, nori buruz hariko garen, bueno, badakigu konpainon eta zera, bueno, hor liburu asko eta gauza asko egin ditula eta, baina egiazko protagonista nor dugu Montaigne. Eta Montaigne hau, hain zuzen ere, Montaigne hau oso personaia, nik uste dut ezagutu beharrekoa dela. Personaia. Alde batetik, bueno, gure gandik, Euskal Herritik gertu sortu zelako, eta nik ez dakitak nolako irudia zuen Euskaldunei buruz. Enuke nik esango horren afablea zela. Enuke esango. Baina zergatik etzaiak ere zituen izango, baina, bueno, aipatzen dituenean, aipu bat du, oso aipu gutxi ditu, bere obran, Euskaldunei buruz, baina horietako bat da trogo diten onduan, orduan esan nahi dut, ez. Bueno, zergatik eta, bueno, betikoa da, haien mintzaira ulertzerik ez dagolata. Bueno, orduan, Montaigne nor da? Montaigne da etxe on bateko semea, bere gurasoak ja aspaldian finkatuak Bordelen, eta Bordeleko alkate eta gobernuan izan zen aita luzaroan, eta bera ere, zergatik, pues ala zegokielako. Orduan, Montaigne da humanista bai, eta zera, baina Montaigne beti izango da humanista bai, baina erne hemen gaude. Goi nobleziakoa zen, nola baita esan, ez dakit nik aristokrazia esatea konbeni den kasu honetan, ez dakit naiz oso espezialista gogorrak entzu horretan, zergatik, Montaigneen familia jatorri zertzen, jatorri zen merkatariak ziren, eta merkatari oso aberatsak. Orduan hori dira, bueno, burges gero aristokraziako kide eginak edo, baina kontua da Montaigne oso etxe honekoa, eta berak txikitatik jaso zuen ezibidea izan zen izugarria. Txikitatik hasi zen ikasten latina eta hasi zen grekoa ikasten. Ohitu egin zen, hizkuntza horietara txikitatik. Ze hizkuntzaz mintzo zen Montaigne? Montaigne mintzo zen ez frantsesez, baizik eta gaskoiez. Eta hori gogoratu beharra dago, Bordelen garai hartako hizkuntza gaskoia zela eta zela frantsesa. Hizkuntza normala, egunerokoa. Eta noski jende gehienak eta jende guztiak hitz egiten zuela. Zer egin zuen Montaignek? Montaignek autu bat egin zuen oso garbia eta izan zen, bueno, nire jendeari mintzatu behar natzaio, eta orduan zer eginen dut? Orduan, beharreko hizkuntza,
egun nire jendearen artean gaien ari zaigun hizkuntza hautatuko dut. Eta hautatu zuen horregatik frantsesa. Zergatik, Frantziako gortean, orduan ja nagusi zen Frantzia, eta Frantziako erregea, Frantziako lurralde gehienetan nagusi, zen gontuan uki behar duzue, esaterako Ipar Euskal Herria, mende bat aurrerago, 15. mendean konkistatu zuela Frantziako erregeak, ez lehenago. Orduan, zer egin zuen Montaignek, hautatu zuen frantsesa. Zer gertatzen zen Frantzian momentu hartan? Frantziako erresumat gero eta boteretsuagoa zela, eta ja hasi ziren pixka bat edo, nolabait edo, modu formalean, nolabait esateko, Frantziako koroa eta letretako mundua hasi ziren pixkanaka uztartzen, eta hor batez ere 16. mende horretan, eta zerbait egin nahian, lortu zuten frantsesa hizkuntza, arten eta literatura hizkuntza gisa pixka bat goratzea. Eta hor agertzen zaigu Montaigne, eta Montaigne zer da? Montaigne batez ere zera da. Eta horregatik nik nolabait edo pixka bat uler dezagun konpainonek zergatik aukeratu duen Montaigne. Gauza askorengatik, baina besteak beste horregatik ere. Eta zergatik, Montaignen entseioak izan zirelako frantses hizkuntzako prosa obra lehena eta nagusiena ordura arte. Izan zen lehena eta izan zen sekulako obra egin zuelako. Prosaz ari naiz, prosaz. Poesiak beste bide batzuk izan ditu, eta bar. Prosaz ari naiz. Eta orduan, hor topatzen dugu, liburu benetan berezia. Montaigne nori hitz egiten zion, berak esaten du, behin eta berriro errepikatzen du, bere buruarekin ari dela, eta bere buruari ari zaiola. Baina garbi dago, bere buruari bai, baina hasieran berak Montaignek galdu zuen lagun batekin ariko baliz bezala egiten du liburua, eta beste personaje batzuk ere gogoan hartuko zitu. Baina batez ere Montaignek idatzi zuen gorteko eta gorte inguruko jendearentzat. Montaigne zen zaldun bat, eta bere garaiko zaldunei mintzo zitzaien. Eta zertaz mintzatu zen? Mintzatu zen, noski bere buruaz, ez bereziki bere burua, haundi egiteko, baizik eta eguneroko egoerak ere aurkezteko eta azaltzeko, eta baita ere bere moduko jendeaz. Eta bere moduko jendeak zituen gauzez. Gauza batzuk behar bada, ongi edo onartzekoak, eta beste gauzak batzuk ez horren beste. Eta orduan hori da. Esan ote dezakegu, Montaignen liburua zer da? Tratatu morala. Neurri batean esan liteke hori, baina ez da hori bakarra. Humanismoak eman duen obra nagusietako bat, berpizkundean edo pizkundean azkenekoa esaten dute batzuk, baina hori da. Orduan bere burua ikusten zuen, gizaki bezala, eta Montaignek bere buruari hitz egiten zion bere burua zen gizaki horri. Esan ditugu gauza batzuk, nik behar bada igual, galderak edo baldin badira igual, gauza zehatzagoak eta zera nik denak ez dauzkat, goguan ez dauzkat, denak eta zera, baina ez, eta orduan, zer da liburu hori? Zer da Montaignen zera? Zer da liburu hori? Ez da hasi eta buka, baizik eta liburu horrek baditu ez dakiz zenbat kapitulu, eta kapitulu bakoitzean mintzo da
gauza bati buruz. Eta hori zer da? Bueno, gertatu den zerbaiti buruz, berak espero zuen edo berak edo egiteko asmo lukeen beste zerbaiti buruz, eta batez ere eguneroko gauzei buruz asko. Noski, mintzo da gerri buruz, gintzo da erlijioari buruz. Zer esanik ez, urte haietan, da, erlijio gerra, puri-purian zegoen garai hartan, eta mintzo zen gauza askori buruz. Zein da Montaignen ezaugarri nagusietako bat, behar bada, bere klasiko erromatar eta grekoei eginiko irakurketa ugari askoren ondorio zein da, bada bere joera eseptikoa. Dena zen galdera, zuk aipatu dituzu hor galdera horiek, ez da zer dakigu, zer dakindik, hori da galdera, hori da zera, eta dena da zera joera eseptiko hori. Baina aldi berean, hor agertzen zaigu beti ere, bere garaiko gizona ere, hor agertzen zaigu Montaigne, agertzen zaigu, zentzu batean, dena berak esaten baldin bazuen, berak nahiago zuela beti mugimendua, mugitzen nahi dela etengabe zera, aldiz, oroar berak maite zuen legea, maite zuen ordena. Eta orduan, Montaigne ez zen iraultzailea, iraultzaile horietako bat, gauzak irauli nahi dituena, eta egoera bat irauli nahi duena, beste mundu gorri bat ekarri nahi duena, baizik eta bere munduan alako bakea, alako lasaitasuna, egoera bareak eta nahi dituena. Hori da, bueno, konpainonen benetako asmazioa zein izan da, liburu afable eta errez batez, esan dut lehen, 40 kapitulutan, 40 egunetan, eman barziren irratsaio horietan, 40 kapitulutan banatu den liburu honen bitartez, hurbildu gaitu Montagnera. Eta orduan Montagneren irakurketa errezagoa da neurri batean, neurri handi batean esan nuke, errezagoa da eta errezagoa izango da konpainoni esker. Eta hori da, hori konpainonen bate dudaik ez dago horretan, liburu honen balioa. Bueno, konpainonek berak esaten du, bueno, oso gaurkoa dugu Montaigne. Nik ez dakit hori horrela den. Hori da, nik uste dut irakurleak hori pizka bat epaitu beharko lukela, gaurkoa den ala ez den. Bai, Montaigne beti da gizakia, edo nahi baldin baduzue, gizaki osoa, ez esateaketik gizon osoa, eta gizon osoa ere bazen. Eta gizakiaren kezkak eta plazaratu zituen. Ordura arte, behar bada ikusi egin ez ziren moduan. Horregatik sekulako arrakzatza izan zuen bere liburuark, entseio haiek, arrakasta izugarria izan zuten Frantzian publikatu ziren garaian. Orduan, 16. mende bukaera hartan berean arrakastatzu izan zen obra ora. Bueno, esaten du konpainonek hau eta beste, hori nik uste dut irakurleak ere esan behar duela hau eta beste, eta horregatik benetan eskertzekoa, eskerrak eman behar dizkio konpainoni tresna hau eskaini dugulako. Eta, bueno, nik aipamen bat enuk gehiegi luzatu nahi hau, baina 16. mendean gaude, eta aipatu behar dut Euskal Herria ere, 16. mendean, kasualidadea ez da, 16. mendean agertzen da obra hau, prosa frantseseko obra gorenetako bat, agertzen da 16. mendean, ordura arte ez zegoen nolakorik. Bazen noski prosarik bazen, baina ez tiportako prosarik. Eta 16. mendean ere agertu zen euskal literatura. Guk dakigularik izango dira behar bada, eta gero, eta agertuko dira, edo beste gauza batzuk, igual, lehenagoko denboretako beste gauza batzuk euskaraz eginak, euskaraz idatziak, baina, bueno. Eta 16. mendean zer eta gerra giro horietan, erlijio gerra giro horren barrenian,
agertzen zaigu Bibliaren lehenengo itzulpen lana, eta hori behar bada guk ez dakit, nik gaurko eskola, nik zoritxarrez nik eskolan ez nuen olako eskolarik izan, eta ez genuen nontaz hitz egiten ere garaian, baina gaurko egunean nik ez dakit oso garbi zer esaten den, eta gure Leizarra arkedo egin zuen itzulpenaz, baina nik uste dut aur ere, aipatu barra dagoela ze girotan bizi zen jendea. Eta zergatik, eta hori ere prosa ere bada. Eta noski, 16. mendean, baina lehenagoko garai batean, agertzen zaizkigu baita ere lehenengo lagin horiek, lehenengo poesia horiek, euskaraz idatziak, eta noski, eta nolatan agertu zaizkigu, agertu zaizkigu ez eskuizkrubutan, baina baizik eta imprentari esker. Eta hori ere importantea da azpimarratzea, imprentaren mundua bertan zen. 16. mendean. Bai, prosa frantsesa sortu zelarik, eta baita ere gure hizkuntzan eta lehenengo gauzak eta agertu zirelarik. Gero baditugu beste lan aipagarri batzuk, eta ez dute alde batera noski utzi nahi beste lan, eta uste dut gainera hortaz beste zerbait izan beharko nukela, eta horregatik pentsatzen dut, konpainonek erakutsi digula bidea, bai irratian eta bai literaturan, bidea erakutsi digu. Noizbait edo esan beharko dugu, gauzak argiagoak, Lazarragari buruz esatu aterako, eta bar. Uste dut, liburu honek badakazkigula olako, ikasbide batzuk, edo nahi baino gotzua, edo irakasbide batzuk, badakazkigula, eta probestu egin beharko dituzkela, uste dut, hori da nire ustea. Konpainon bai, eta zera. Azkenekoa, badago zuk hau itzultzen ari zara, eta dena gauza batzuk eta asko jasotzen dituzugu honez, eta beste batzuk ez horren beste, ez? Eta hori gertatu zitzaidan neri, pentsatzen dut, frantsesez berdin segituko dutela erabiltzen, baina topo egin nuen patua hitzarekin. Eta momentua da, Montaignek bere, lehen komentatu dizuet, bere etxeko hizkuntza zutela gaskoia, noski berak ikasi zituen, 7 urtetarako izugarri zen, grekoz eta latinez eta hitz egiten zuen, eta gero eskolan, Berbeleko eskolan hasiko zen frantsesa ikasten. Baina, patua hitzarekin, eta hori zitzaidan bat ere gustatu, konpainonek nola lehibitzen duen patua hori esanaz, baina, eta ez dut oraindik nik frantsesek hori patua esaten dutelarik, ez dakit nik garbiz ere ulertzen duten. Askotan gainera sartzen gaituzte denok, patua da izan diteke edo noski Okzitaniera izan diteke edo frantsesen moduko hizkuntza horietan hor gelditu direnak bazterrean izan diteke baita ere, bat ere hizkuntza latinoa azten beste hizkuntza bat, alegia bretoia noski izan diteke euskara, eta jakina katalana eta hori patua dira. Eta alegia patua hitza erabiltzen du. Nik erabil izan balu gaskoia, nik uste dut askoz ere hobeto. Okzitaniera, nahi baldin baduzu baita ere, baina gaskoia askoz ere hobeto, askoz ere ez dakit. Ez zait iruditzen oso zera, ez da, baina, hola, zerbait ezateagatik eta komentatzeagatik, ez dakit nik, baina, eta, galderarik edo... Argi geratu dela dirudi, edo bada galerarik. Hori da. Ez kontua da, lehen esan dut, eta hori bai pixka bat azpimarratu nahiko nukela, ez da, tipontako liburuak nik uste dut oso gogo honez jasoko genituzkela Euskal Herrian ere gehiago. Ez dut esan nahi egin ez direnik, izan badira. Eta gainera, eta benetan irakutzen, eta oso, benetako plazera ematen dutenak. Baina gai hauek, dut gehiago eta aurkeztu beharko genituzkela, ezta? Eta gure historian edo pixka bat edo,
eta gai hauetan, eta horregatik esan dut, eta literatura nola ikasten dugun, eskoletan nik nire kezkak baditut. Baina, bueno, naiz osartuko ez da gaurko gaia, baina, bueno. Oso ondo. Eki ba. Gonbidatzen zaituztegu. Udako irakurketa baduzue. Izenburua badu behintzat.